ikusten da, gaur egun ederra eta eguraldiare ederra, ezta? Benetan, uste dut gaur egiten den ariketa demokratikoa oso garrantzitsua dela. Gaur klabea parte hartzea da, hor dago gakoa, eta ikusten da jente asko ari dela, pentsat hemen aspeitin ikusten dugu, eta uste dut beste 30 piku herrietan ere berdin izango dela. Zentzu horretan, ariketa demokratiko honek ateak zabaltzen dizkio aurrera begira baita prozesu demokratiko bati ere. Ariketa hauekin batera, aukera izan da herriz herri, benetan gure herriaren etorkizunari buruz fundamentuz hausnartzeko. Eta iraganetik datozen inkomunikazioak eta gainditu, eta benetan behingoz herri honetan hitz egiteko serioan gure etorkizunari buruz. Euskal Herrian hor 3 milioi biztanle bizi gara, 3 milioi herritar, uste dute gehieno pentsat, guztiok nahi dugula bizi herri honetan, etorkizun bat nahi dugula herri honetan, eta hori guztion artean eta guztiontzako eraiki behar dugu. Diversitate handian, aniztasun handian, eta guk independentistak garen heinean, uste dugu elkar bizitza hori eraikitzeko eta etorkizun politiko eta sozial hori denon artean eraikitzeko klabea dela denon artean Euskal Estatu bat eratzea. Eta uste dugu holako ariketa demokratikoak izan daitezkeela hastapenak benetan holako prozesu demokratiko bat zabaltzeko. Eta momentu honetan Euskal Herrian klabea deskonexioa da. Deskonektatu, deskonektatu geure buruak eta deskonektatu Euskal Herria bera. Eta benetan hor lortu behar dugu Euskal Herrira ekartzea gure buruen gravitate zentroa eta baita ere gure bizitza politiko eta sozialarena. Pentsat hori da gure mezua gaur, benetan ariketa demokratiko oso garrantzitsua egiten ari gara eta etorkizunaren begira honek markatzen duela bide bat.